Igor, zer moduz, ondo? Zu, Ibon, Donostian da Bartzelona bizitzara. Bai, Mugimentua guztia serioa da. hemen kontuak hasi ziren aldatzen, Katalunian hasi ziren aldatzen hain zuzen zera. Pascual Maragailek, bigarren estatutua edo bultzatu zuenean, onartu zanean, hor hasi ziren kontuak. ZPPek bi maniobra egin zituen. Alde batetik, konstituzionalera, bidali zera hori, eta beste batetik, konstituzionalean estatu kolpe bat eman. Konstituzionalak ezezkoa eman zion, eta horren katalanak pentsatu zuten jende honekin, Espainiakin nolabait esan ez da zer egin handirik. Beraz orain, behatzilean, ez dakit zer pasatzen da, edo ez dakit zeiten duten, anekdota dira. Nola anekdota? Anekdota dira, ze hori aspaldiren iratorren momentu indartsua da, eta hori ez da utxiko. Aldatuko da zerbait, baina ez da utxiko. Kontu honek aurrera egingo du, eta hor ez dut inungo zalantza. Ibon, har dezagun kafe bat. Kataluniara goaz, Ibon, orduan ze aholku ematen diguzu? Han ze begiratu beharko genuke gizartea nola dagoen ikusteko? Herrietara joan zerbait behintzat nik egingo nuke, ze Bartzelona ez da Katalunia. Politikariekin merezi du? Ez dakit, egia esan, interesgarria iruditzen zait, zera igual gizarte mugimendu hauetako zeakin hitz egin eta... Beste toki batean daude, ez, hizkuntz kontuetan. Betidani gainera, betidani, erdiarotik. Eta zergatik da hori? Ja. Balde batek hizkuntzaren erraztasuna, noski? Baina hori Galizia ere igualeko erresagoa da, hori netzat ez da fundamentala, tradizio bat asko dirala. 7 milioi, claro. Eta horrek alde guztietatik gauzak errezen ditu, hizkuntza handia eta potentia da. Eta gero tradizio kultural bat badute, hemen inoiz izan ez dana, ez euskera ez da zerderaz. Zerbaitetan inbidia baldiezu katalanei? Hortan. Hizkuntza kontuetan. Bai. Eta bizitza, lasaixeago edo hartzeko kontu horretan ere bai.